alde batetik dagoena da formatua bera. Eta ze formatua eta eza esparruak diren normalan egiten diren mahai inguru horiek eta bereziki komunikabideetan. Eta horietan normalean denek denetaz hitz egiten dutela eta gainera oso esparru maskulinizatu batean eta gainera formak ere oso maskulinoak izaten dira. Bilatzen da bronka, gatazka, eztabaida, mostea eta holan. Eta horren aurrean askotan emakume askok probatu dutenak gaizki sentitu dira, eta esaten dute ez, nolabait atera direla batzuetan hortik gaizki sentituta, eta probatu edo ausartu ez direnak ez dira ausartzen. Hori izaten dutela, horretan sartzea eta gero badago ere autoexigentzia. Emakumeok beti egon behar gara perfekta, izan behar gara ama perfektak, izan behar gara gorputz perfektuak izan behar ditugu, eta superwoman, ez? Eta orduan, perfekzio hori hain barneatuta daukagula, gure imperfekzioa, ze imperfektua gara, gure akatzak nabarmendu egiten ditugu eta askotan blokeatu egiten gaitu, ez? Eta gainera, imperfekzio horiek beste batzuek ikusten dituzte eta ez dira konturatzen, baina gu bai. Gu beti gaude gure barruan begiratzen eta gu beti gaude nolabait zigortzen, gure burua. Bai, baina epai okerrena gu gara. Norbera, ze besteek segurazki ez gaituzte horrela epaitzen, baina gu bai. Gu gure burua epaitzen dugu etengabe eta gainera oso zigortzailea gara gure buruarekin. Beti gaude zigortzen. Esan beharrean, beitu hau beto behar dut, hau hurrengo egunean egin dut hau, gaude pentsatzen hau egin du gaizki, hau esan behar nuen, zergatik ez diot erantzun, eta zergatik erantzun diot hau, ezke behar bada min egin diot erantzun dudanean, ze hori ere guk sentitzen dugu ez, min egin dio dela, holako gauzak. Normalean 3 dauden, holan ez, zaten da bata pasibo, agresiboa eta gero dago asertziokoa edo asertiboa ez. Orduan, batzuetan paper pasibo hartzen dugu, zera baten aurrean, ez garelako sartzen edo esparru horretan ez dugula sartu nahi, eta pasibotik agresibora pasatzea egiten dugu batzuetan berehala, ez? Minduta gaudela eta holan agresibo bihurtzen gara. Eta gainera, agresibo hori da, eredu agresibo hori oso maskulinoa da, eta askotan hori jasotzen dugu eta jasaten dugu emakumeok, eta horren aurrean ere agresibo jartzen gara, eta orduan hasten gara go ere bai, agresiboan. Batzuetan, asertibitatea erabiltzea zaila da, eta asertibitatea erabiltzeko guk ere teknika batzuk ikasi ditugu eta gainera batzuetan asertiboa gara eta esaten dugu gauzak modu honean, irribarrea galdu barik, baina esaten ditugu eta orduan ere agresibotzat jotzen dute. Esaten dugunean, aizu, hori egin duzuna min egin dit, edo ez daude ni begirunez tratatzen, askotan ikusten dute agresitabe moduan. Eske, ni begirunez, bai, ni begirunez daukazurekin. Ni sentitzen naiz, batzuetan asertiboa naizela esan behar dugu, ez, eske ni sentitzen naiz, ez nauzula tratatzen. Ez da, zuk hori pentsatzen duzu, behitu zer agina, ze komunikazio prozesu honetan zaude, zu eta biok. Bai? Eta orduan, ni sentitzen baldin bana gaizki, behar bada zure komunikazioa ere ez da ona. Eta zergatik ez duzu zuk horretaz, eragina baldin bada kaltegarria niretzako, behar bada zuk horretaz ausartu behar duzula. Horren aurrean, edo gu gaude gaizki, edo guk den hartzen dugu gaizki, eta holan ez. Eta ja, horrengo feedbacka, gunez asertiboak izan feedbacka oso agresiboa, ez? Eta gainera, hori oso itura handia dago emakumeen gorputzarekin sartzen esparru publikoan godenean, orokorrean. Eta gainera, min egiten baldin eta esaten baldin bat, sentibera naiz, ahul naiz, biguna naiz, gauza batek ez du bestea kentzen. Min egin dit, mina, ez duzu inoiz pentsatzen zu egin duzuna, eta hartzen duzunea edo kentzen didazunean hitza, batzuetan gainera egiten duzu ni laguntzeko. Ze hori da beste gauza bat, ez? Nik hitz egiten dudala, nire iritziak ematen ditut, baina ez didate kasurik egiten, eta gero beti dago gizon galante bat nire hitzak berriro esaten dituenak entzuteko, eta gainera horrela nahi duela ni laguntzen ahalduntzen prozesu horretan. Eta nik beti esaten dut ahaldundu dela eta aditz intransitiboa. Norberak egin behar duela, egia da,
landu behar dugula eta zaindu behar ditugula pertsonak, hori nolabait komodo eros egoteko eta horretan ere laguntzeko, baina bakoitzak egin behar duen prozesua dela. Eta ez duzu zertan niri hitza eta botza kendu behar. Esango nuke euskal komunikabideak. Bueno, izango naiz optimista, da erdal komunikabideena baino hobea. Esan dut, eta erdal komunikabideetan sartzen dut ETB bi adibidez. ETB batean, hobeto ETB bi baino. Euskadi Irratian, hobeto Radio Euskadin baino. Eta alde batetik, hizkuntzak badakarrela gozotasun bat, hizkuntza bera gutxitua denez, nolabait ja euskaldunok badaukagu begirune bat, elkarren artean. Eta gero gainera gertatzen dena da behar bada horretan modeloak ez daudela hain estereotipatuak. Eta emakume gehiago daudela euskaraz da gizon asko oso komodoak ez daudenak. Baina ere gertatzen dira, Orduan esango nuke hobeto, baina errepikatzen dira, gizartean eta jendartean dauden gauza asko errepikatzen direla, Eta horiek beti hartzen dutela hitza baino gehiagotan, eta irudietan ere bai ikusten dugu zenbat emakume eta zenbat gizon daudelan tertulia batzuetan, programa batzuetan, edo adituak eta arituak joaten direnean. Eta erantzunak ere nolakoak izaten dira. Eske emakumeek ez dute nahi. Eske emakumeek ez dute hitz egiten. Orduan, horrekin geratzen baldin bazara, malo. Egia da, kostatzen zaigula gehiago eta prozesu hori eman behar dela, baina beste aldetik ere bilatu beste era batean gauza horiek lantzeko, Eta egin esfortzuz, egin behar baldin bada, egin, edo bestela aldatu beste batzuetan alda daitezke ere formatuak, eta ez dira beti agertu behar adituak, behar bada aditu gutxiagorekin egin daitezke gauza batzuk, edo adituen abotzak, entzun, behar bada irudiak nahi ez badira, eta, ere, buelta bat ematea, ez bakarrik esatea. Ez jarri beste sama bat emakumeengan, da beste sama bat. Eta bagaude, guk ja oso motxila pisutua daukagu. Alde batetik hori, betaurreko jartzen baditugu, beste era batean ikusten dugu, eta alde batetik ikusiko dugu emakumeen edozein gaia hartzen dugunean, ere ze eragina dauka emakumeengan, ez bakarrik neutro den gizon horren, gizon txuri europear horretan, hori da ikusiko dugu, landuko dugu, nola oso androzentrikoa eta gainera oso europazentrikoa eta txurizentrikoa nola baita esateko. Nola hartzen dituzuenean betaurreko moreak, ja ez da bakarrik hori, hainbat errealitate ikusten duzu. Bapatean ikusten dituzu pertsonak ezberdinak direla, batzuk gorrezia daukatela, beste batzuek ezin dutela ibili, batzuek buruko gaixotasun batekin bizi behar dutela, orduan hori da, irekitzen duzu, dira oso betaurreko magikoak, nik esango nuke komunikabideetan benetan erosteko horiek. Zeia behin betaurreko morea jarrita, errealitatea bestera batean ikusten duzu. Hasten zara ikusten emakume eta gizon arabiarrak zure ondoan eta zure berdinak direla, ikusten dituzu koloretako pertsonak, ikusten dituzu ere umeek badauzkatela iritzia, ez da irela olako izaki iritziri gabe eta sentimenturi gabeak, hainbat gauza zabaltzen dira, eta hori da komunikazio estilo feminista. Eta zertan oinarritzen da bereziki entzuketan, besteak entzutean, empatia, bai? Eta gero beti anitztasuna ikustean, ez garela berdinak, eta ezin dugula estereotipo batzuen, klitze batzuen barruan sartu. Hori da feminista, estilo komunikatibo feminista. Nahi genuen da esperimentu moduko bat, eta da erreflexionatzea horrekin, guk ikasitakoa urte hauetan ikasitakoa ere zabaldu, eta gainera erantzutea behar bati, Eskotan esaten dugut, horrelako ikastarak egin beharko genituzke, falta zaigu formazioa, hori betetzea ere bai, Eta gero horrekin ere guk erreflexionatzea eta jarraitu lantzen. Eta esaten digutenean, emakumeek ez duze parte hartzea, esatea, behitu, hau da diagnostikoa, egiten dugun diagnostikoa, eta hau da, erramienta batzuk hori gerta ez dadin.